Hemen 12 urte egin dutaz, etorri nintzela. Bueno, nik arkitu neban Eliza bat oso bizia. Naiz eta voluntarioak edaden aurrera joan, hainbat voluntario dago parrokia guztietan eta lan egiteko gogoagaz. Eta arlo diferenteak landu dabez. Eta ni eurekaz bat, posik ez da, Caritas arloan, pobren eguna, katekes arloan, familia mesa, ospatzaileak eta mesak liturgia arloan, ermitak, hieta asko, jente asko hildana, posuetan atarik, ez da. Elizaren arrunkarize da, Jesusen barri hona zabaltzea. Elizaz dago bere buruaren propaganda egiteko, Jesus zabaltzeko baino. Hori da daukagun hor dakoa. Indartzu, nik uste dute gainera dekomentaji da voluntario mailan, guk egin duen kalkulua, hemen parrokietan dagoz, 260 voluntario. Kobrabarik laguntzen da benak. Nik uste oso erakundik itxik dekiralako voluntario maila bat arratian. Eta jentie bada berbakoa, oso langilea, fina. Datorrena da Carlos Olabarri, Zornotzako semea, 50 urte dekoz, lan egiteko gogoagaz, eta komendio hori izan montzet. Tranquiltak eltorteko oso objektiona dauela eta gustura egongo dela. Atara dugun azkena, 17garrena, eta da ez dona 13. 12 urte indotaz, baina 13 ez izango, dago femeninoan, eta urteotan egindako gertzoak, eta gero lagundu deustie argazkietan Jon Urrutxurtuk eta Ester Zuluagak. Eta urteotako jentiri eskarrak emoteko eta gogoratzeko urteotako